Urola Garaiko enpresok, lantegiok eta lanbide eskolako komunitatea Euskaraldiarekin bat. Badator Euskaraldia, badator milaka euskaldun martxan jarriko dituen ariketa sozial, erraldoi eta itxaropentsua. Hilabete besterik etzaigu falta eta beste asko bezala guk ere, Urola Garaiko enpresok, lantegiok eta lanbide eskolako irakasle eta ikasleok bat egin nahi dugu Euskaraldia ekimenarekin. Gure eskualdeko herrietan, Ezkion, Lehazpi, Urretxu eta Zumarragan, hilabetea dira 100 herritar lanean ari direla Euskaraldia prestatzen. Izatez, azaroaren 23-tik abenduaren 23-a bitartean izango da, baina aspalditik ari da jendea motorrak berotzen, dena ondo irtetzeko. Eta guk ere bat egin nahi dugu ahalegin horrekin. Guk ere bultzatu eta babestu egin nahi dugu Euskaraldia gure enpresa, tailer eta eskolan. Horrela, hemen Urola Garaiko lanbide eskola honetan, gure atxikipena adierazi nahi diogu Euskaraldiari. Halaber, adierazi nahi dugu bat egin dugula ekimen erraldoi horrekin eta horretarako gure konpromisoa hartu dugu Euskaraldiaren berri emateko gure langilei, bezero eta hornitzaile, irakasle eta ikaslei. Baina horrekin batera, guztia gonbidatu nahi zaituztegu ekimenarekin batekin egitera, bakoitzak alduen neurrian. Gure kasuan, hemen bildutakook lantokietan Euskaraldia bultzatuko dugu eta arrestasunak emango ditugu aurrera egin dezan. Gure lantokietan Euskaralden erabilera areagotzeko. Eta dei egiten diegu guztiei nahi izanez gero belarri prest edo ahobizi jarrera hartzera. Bakoitzak bere errealitate berezi eta bakarretik, baina guztiok batera aurrera. Gure ustez, Euskaraldia aukera ona izango da, Euskararen erabilera saltoa edo aurrepausoak emateko. Euskara gehiago erabiltzeko gure herrietan, kaleetan, kiroldegietan, lagunartean, familietan, eskoletan eta abar. Aukera ona izango da hizkuntza ohitura batzuk aldatzeko, zaitasun batzuk gainditzeko. Aukera ona izango da Euskararen inguruan batzeko. Honekin guztiarekin adierazi nahi dugu bai enpresa munduai, bai lanbide heziketan ere, Euskararen alde egiten jarraituko dugula. Urola Garaiko lanbide eskola 2018ko urriaren 25.